Orain zuekaz, Bermeoko hurrengo alkatea. Idurre Bideguren. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, politikagintzaren alde onak bizitzen ari naizela esan behar dutzuet. Momentu historiko bata, gure herrientzat, ezberdinen arteko elkarlan eta adostasunetara heltzeko gaitasune erakutsi dugu, eta konpromiso sendo bat hartu dauen talde bat dakot neure onduen. Ilusioz beterik, gure herrientzat daukagun emoteko prest proiektu honetan sinestuten dugulako. Oztopoak oztopo, hauteskunde kanpaina aurrera due. Bai ez dugu astuten, eskagozela egon beharko genduken danak. Sortu, momentuz, ilegalizatute daukagu. Eta 40.000 lagun hautagai moduen aurkeztu ezinik daukagu sondino. Bai ez behar honen aurrien, seguru egon, lanien jarraituko dugule. Gure herrizek normalizazio politikue eta bakie merezi dauelako. Kanpaina eta aurre kanpaina be, loize esan dela salatu behar dugu. Batzun aldetik ez dugu elkartasun keinuripe sentitu. Ez konzentrazio gunien, ez da auzitegi konstituzionalen erabakize jakiteko Bilbon batu ginenien be. Bai oraindik gogorra haue da, elkartasun honen faltan, hauteskunde kanpaina baino lehen gure herrize enpapelata egon zala. Eta hau gitzi balitz, udaleko ekitaldi ofizialatan kargu instituzionala erabiltzea talde barria promozionatzeko ezin lei onartu. Hurrengo 4 urtietako zeintzuk diren gure asmoek aurkeztuko dodaz. Ardatza nagusizetariko bat, herritarra erabakigunietan egotie izango da. Eta zeitzik, zenbat eta pertsona gehiagoren esperientzia eta gaitasunek aprobetza, herri honen politikak efikaz hauek izango dizelako. Eta jendartien kapazitate barrizek landu nahi dugu zelako. Iniziatiba duen herrize, herri bizize da. Emakumien taldiek, kultur taldiek, kirol taldiek, euskalgintzan dabiltzazan taldiek, gazterize, adinekuek, auzo alkatiek, elkartiek, danakaz eta elkarregaz egingo dugu lan. Azken 4 urtietako akatz nagusi bet, parte hartze eskaza izan da. Bai herritarrak orokorrien eta baita zinegotzi egon garanokaz. Gizarte ongizateko hobakuntza prozesuen parte hartzea eskatu gendun eta euskuen itzi. Sartzen diran espediente eta eskari guztizein jarraipena egin nahi gendula esan gendun eta zerrenda bat eskatu gendun eta ez deusku emon. Lamerako proiektue konkursora ataratzea proposatu gendun, lurzorue altzatziegaz batera proiektu potente bat ikertu alzalako, aparkalekuekaz, etorkizuneko behar izanak aztertuz, eta bar, eta honi be, ez etza emon euskuen. Agenda 21 programa dalata, Bermion, hainbat talde egon dire lanien. Parte hartze aktibuen adibiderik onenetarikoa izan da. Hemendik urten dago adibidez, Bermibusen proposamenak. Azken 4 urtietan, proiektu honi be hiltzen itzilako, dinamika hau hil eginda. Honelako adibidek asko dauz, baina aipatzen dodaz batzuk argitzeko zer dan parte hartzie eta zer ez dan parte hartzie. Argi geratu da hurrengo 4 urtietan gure herrizen emakumiek daukagun garrantzize. Merkatuen kontsumitzaile nagusizekara, etxeko ekonomia guk geu kudeatzen dugu. Askotan soldatabako lanatan be gehizengue gara. Eta zer esan ipez, etxeko andran lana. Barne produktu gordinen sartu eskero, hauteskunde, askunde egoeran egongo inateke. Bai, botere egunietan, oraindik emakumiek oztopo asko daukaguz. Maskulinidadien oinarrituteko lan sistemak daukaguzalako. Bilduk, emakumien menpekotasun estrukturala gainditu nahi dau. Eta horretarako, udal politiketan, genero ikuspegia ziurtatuko dugu. Alkatetzak lideratuko dauan sail barri bat sortuko dugu, alde batetik parekidetasuna lortzeko bidean aurrera pausuak emoteko, eta beste alde batetik emakumien kontrako indarkarizegaz amaitu behar dugulako.
Herri euskaldune gara eta euskeraz bizi nahi dugu. Horretarako, euskeraren normalizazio eta ofizialtasunien aurrera egin behar dugu. Mai gainen jarriko dugun lehenengo gauzia esango da ueman sartzie. Handik urtetie, azken legealdiko beste akatz bat izan da. Eta horrela uste dut jendartien dauen pertsona gehiengoek. Herritarrak osoturiko aholkularitza batzordiegaz eta udalangileekaz be kontabarik uematik urtetie erabaki izan. Ueman sartu behar gara, nazio mailako erakundien aldeko apostu egin behar dugulako, erreferente bat esan behar garalako bermio ueman, eta azken finean udaleko zerbitzu bat gehiago zalako eta hori barik geratu garalako. Beraz, lehenengo gauzie planteatuko dugune ueman sartzie.